Hona hemen gure laukotea, jaun Andreok, hona hemen gure laukotea. Eta gu berri kantuekin gainera, hola gustatzen zaigu guri eta. Bueno, ez dago loteriarik zuentzat ere, ezta? Ezta. Ezta tokatu, aurten ere ez. Ezta jokatutako kirik ere. Pedrea deitzen dut honen hori ere ez. Ezerre, ez pedrea, ez pedrito, ez inor, ezerre. Bueno, berriz ere kantua jarraitu behar orduan guk, ezta? Eta gustora, gainera. Oso. Txalo sortago, bera dintzen, ez hau egin dira gure kantariak eta. Ezkerrik asko.